Eta nire eskuinean, lezotik, bertxozale, eskubaloi, jokalari, aizialdi, ezitzaie, eta saltxa guztietako perejia, Amaia Resende. Urduri nago pixkat, Urduri zaude? Bai, pixkat bai. Zeba? Ez dakit. Ez dakizu? Ez que ni pixka lehiakorra naiz. Lehiakorra zea? Pixkat, Sanoa. Bale, has dezagun esperimentu hau. Zeinek izan nahi du milioiduna? Bueno, ni naiz, bai, milioi bat ipuin ditut buruan, eta milioi bat antzerki ikusitut, eta milioi bat abesti dakizkit, eta milioi... Ai, maiz, erromantiko jartzen zaren. Jolastu nahi duzu ala ez? Ba, nik bai, Nik izan nahi dut milioiduna eta berdintzait zen motatakoa. Eta diruarekin moldi bada, beto. Ni bai, eta jolasteko presen, hasi. Bale, lehenengo galdera, Mai, zurekin hasiko naiz. Gaurko egunez, 2008 urtean, presidente batek presidente izateari uko egin ziola jakinarazi zuen. Nor izan zen? Erraza, Fidel Castro! Gaixo zegoelako utzi zuen bere kargua. Ai, Kuba, zen polita Kuba. Zergatik hitz egiten dugu ostiralero Kubaz, nor daki? Nik bakit. Buenavista Social Club edo Konpai Segundo entzuteko aitzakiren bat edukitzeko. Oi, arrazoi. Me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy mi santa, aunque me cueste morir. Konpai isildu zaigu. Bueno, horrek esan nahi du Amaia zure txanda dela. Oi? Gaurko egunez, musikari eta abeslari afroamerikar bat jaio zen Detroiten. Zehazki 1940 urtean, ze abeslari? Deiaren komodina erabili nahi dut. Epa, ja komodianekin hasi nahi duzu? Bai. Eta nori deitu nahi diozu? Mairi. Vale. Txoin, barkatu. Baina, Mai lehiakidea da. Bueno, Maik esan du milioi bat abesti dakizkila. Beraz, hau jakingo du. Mai, ze abeslari afroamerikar jaio zen gaurko egunez Detroiten? Erantzun behar duzu Smokey Robinson. Smokey Robinson. Smokey. Baby, let's cruise away. Robinson, motxuneko The Miracles hauts taldearen sortzailea eta liderra izan zen, eta taldeko horretako konpositore eta ekoizle nagusia ere izan zen. 1972an talde utzi zuen eta hurrengo urtean musikaren industriara itzuli zen bakarlari gisa. Amaia, Maik irabaziko du, Ez, venga, bota beste galdera bat, eta hobetzen jugonez ikusiko zute. Bale, literaturatik. Gaurko egunez, idazle italiar bat hiltzen. Arrosaren izena eleberria idazteagatik ezaguna. Il nome de la rosa, Humberto Eco. Humberto Eco! Erdiaroan, semiotikan, filosofian eta kritika literarioan aditua. Oso famatuak dira komunikazio eta semiotikan egin dituen ikerketak. Jesus, neska, ze ondo. Eko, Humberto, eko! Oso harragongo dira zure komunikazioko irakasleak, Esan dizut, hobetzen jongo nintzela. Venga, Mai, literaturaren munduko beste galdera badaukat. Gaurko egunez beste idazle bat hiltzen, emakumea, estatubatuarra, Pulitzer sariaren irabazlea, berak idatzitako liburu batean oinarrituta oso pelikula famatu egin zuten. Liburuetan oinarritutako pelikula asko daude, Ez da oso pista hona. Nik bakit. Epe! Harper Lee. To Kill a Mockingbird idatzi zuen. Erderazko Matar a un ruiseñor. Ruiseñor ez da, Joselito izako, Una vez un ruiseñor con las claras de la aurora quedó preso de una flor lejos de su ruiseñor. Andaluziara joan zara zu, Mai, baina Euskal Herrira irutzulu behar dugu. Gaurko egunez eraikin garrantzitsu bat inauguratu zuten, musikagune handia,
batzar zentroa, orkesta sinfoniko baten egoitza. Bakinun dizuaz. Euskalduna jauregia. 53.000 metro karratu dauzka, 7 soilarutan banatuta. Bilbon bakizu, den handi edo hiperrandi. Ni izaroren kontzertuan hau nintzen Euskaldunan. Epe, batzeaitzak ona izaren zuteko. Beti da itzakiena. Duenak maite du maitatzen, sei zati ditu ilargiak aurten. Maite dudana, maite dut hainbeste, jasotzen dudalako ematen dudan beste, hainbeste. Berdinketa daukagu. Mai, 2 asmatu dituzuzuk, Amaia, zuk ere 2 asmatu dituzu. Ea hurrengo galderarekin. Gaurko egunez, Ezeiza abizeneko artista handi bat jaio zen. Ba, egizu zein? Noski, Goiuri Ezeiza! Ai, Amaia, ze jatorra. Nik ez dut esan nahi Goiuri artista ez denik, Baina uste dut erantzun zuzena, Gabino Ezeiza dela, gauztia zure urte. Gabino Ezeiza. Xie, Gabino Ezeiza, negro Ezeiza, Buenos Airesen jaio zen el negro Ezeiza deitzen zioten, ekatango abeslaria, zein paiadorea izan zen. Oi, Gabino. Buenos Aires de mi amor, oh ciudad donde he nacido, no me arrojes al olvido yo, que he sido tu cantor. Bárbaro. El rumor recogió tu melodía, recogió tu melodía. Maira bazten doa, Milioia oso gertu daukazu. Benga, ba, musika girotik beste bat. Gaurko egunez, eskoziar hard rock abeslari, letra egile, gaita jole eta bateria jotzaile bat hiltzen. Oso ospetsua australiar musika talde bateko abeslaria izateagatik. Taldea ACDC da, Bai, baino hori etzen galdera. ba Bon Scott, The Valentines eta edo ACDC taldetako abeslaria. Eta zen nolako desberdintasuna bi talden artean, Noiz betetzen duzu The Valentines? Bai. Entzungo dugu, bai. Is to love, love, love you. Just to see you smile makes my life worthwhile. The Valentinesekin metxero gora, eta ACDCekin metxeroa eskua gaina. Mai, mesedez. Ea ba, azkenekoa. Benga, berriro literatura. Lehen literaturukoa ez asmatu, beraz, ea oraingoan. Gaurko egunez beste idazle bat jaio zen, bereziki ama-alaba harremanak eta txinatar estatuatuar esperientzia aztertzen dituena bere lanean. Hori bai bakit, bai. Emitan, pelikulo bat ere egin zuten, bere liburu batean oinarrituta, El Club de la Buena Estrella. Bartzen? Zuek bai izarrak, berriro ere berdinketa. Amaia, entzun, gauza bat ingo dugu. Hemen usten badugu eta milioia erditzen baitu. 5.000 zuretzat eta 5.000 niretzat, niregatik, perfecto. Hoi trampa da. Hau lehiaketa batzan. Haze lehiakideka eskarrak, zuek zuen galaxia propioan zaudete. Perseverance bezala, Marten gaude. Badaukat gaurko Nexius, Marten. Nexius. Bueno, nik nahiago marteraino ezkutea, Hobe, Zelanda berrira joaten bagara. Agurtzane belaun zarranek herrialde hortaz itzingo digu gainera. Eta ez hain urrutik, baina sekulako bidaia eginda, gure gaurko gonbidatuak etorriko dira Jokin Irungarai eta Katxalin Salaberri. Eta ezaztu, Kontxita Beiti eta Mari Miugalderekin hitz egin behar dugula, hori bai. Oik bai nasako zientzialereak bezain azkarrak. Hasi egin behar dugu, Otseiak ebere ditzu gaur eta ostirala da!
ongi etorri ostiralero bezala bigarren kajera, Mai Gorostiaga Pozo! Arratxaldeon imototik etorri naiz beti bezala gaur Freddy Martens txirrindulari ospetsuaren urteak dira. Zorionak, Freddy! Eta ostiralero bezala ez, baina uste dut hemendik aurrera hemen egongo dela ostiraletan, Amaia Resende egiluz! Kaixo, kaixo! Eta hizketan ari zaizuen hau, Goiuri Ezeizarandian nauzue. And I love with you. Sometimes I love you. Sometimes you make me blue. Sometimes I feel good. Prestatu dituzue maite dutak? Bai. Bai, Eta hau ere erdibana ingo dugu, da. hau ere erdibana? Bai. Bueno. Bai. Bildur pixkat ematea zuen, Ez, eske gertatzen dena da, leheno jarri dugun Bon Scotten Del Valentines taleko abesti horrek, nahi gogorarazten dit pila bat Rihannaren Love on the Brain barkatu abestiari. Bai, Ez? antzeko dia? Oso, hasiera behintzat, antzekoa dakate. A ber, Ez da- Rihanna entzungo dugu? Berdinak dia! And you got me like that. Baina nola da posible berdinak dia? Berdin hasten dira. Apa, Rihanna! Bai, eta orduan maite dut, duela, ezakit, zenbat urte izango ziren, 60 o duela 60 urteko abesti batek, oain Rihannak ateratzen duen baten antzekoa izatea maite dut. Oso politak dira biak eta pila bat maite dut. Ze polita! Maite dugu horrelako bukleak, horrelako koinzidentziak, maite ditugu. eta horrelako konexioak. Eta ni ari hortatik tiratzen, Amaiaren zea, berak kristuna aurkikuntza indulako. Eta hasi naiz gauza batzu bilatzen, horrela, Rihanna eta Zedezen arteko, eta kurioso da, baina kale dauzkate biek. Rihannak bere kale propio dauka Barbadosen, bizi izan zen Rihanna Drive uste dute izena dula, eta Zezek bi kale ditu, bat Melbourneen, eta bestea Leganesen, Madrilen Leganesen, Leganes bakizu oso jebi da, eta bai, Zezek kale badauka Leganesen ere, beraz, baina ez hori bakarrik zeren aurkikuntza polit bat egin den, V.J. Prophet, ez dakit ezagutzen duzuela, egiten ditu horrelako nasketak musikariekin konbate bat izango balitzazera, ez dakizune versus ez dakizen. Eta kasunetan Rihanna versus AC/DC, eta Kriston bertsioa nasketanetan. I was with this. I'm going crazy now. No more gas in the red, moving things body. Nothing heard, nothing said, moving speak body. I'm alive, on my head, don't wanna think about it. Feels like I'm going insane, yeah. One angel! Asko maite ditut horrelako nasketat, nun gainera inorz dago bestearen gainean, edo son ondo enpastatuta dago. Orduan horrelako fusioak, bi artista disiplina ezberdinetako, edo elkartzen direnean eta fusio lortzen danean orekatua asko maite dut. Ze ona, nik urrengo gonbidatuaren maite duta jakin nahi dut, baina ez dakit entzungo dugun saiatuko gara. Streamen bitartez ikusten ari gara agurtzane belauntzaran, eta ez dakit entzuten dugun. Agurtzane? Kaixo?
Hemen zaude! Entzuten zaitu, eta ikusten zaitu. Maite dut entzuten hauzuenan. Bueno, entzule izango diogu, arazo tekniko txiki batzuk izan ditugu, baina listo, agurtzan entzuten dugu, eta agurtzanek entzuten gaitu, beraz. Primeran bere maite duta entzuteko. Zein da zure maite duta agurtzane? Nire maite duta da, sartzen adibidez, azaroan, azitxo bat lurrean, ilarrak eta bat sartu ditu. Eta maite dut baratza joten eta hazi horiek eguzkia eta argibila hasten diren txak lurra zulatuta datozenean, maite dute ez, azken batean, olako hazi txiki batetik zenbat bizi sortu daiteke, eta hori maite dut baratza, eta paseatu egiten inguruan, eta jendeak eta landatzen da, maite dut bizitza simple hori. Ze ona. Ze polita. Bai, ze polita. Oso ezberdinatzen maite dutetik, baina, bueno, bakoitzak berea. Bai, bakoitzak berea, noski. Hori da, maite duten esentzia. Ba, nik nire maite duta Mairi eskini nahi diot, ze nik ez nuen ezautzen historiotxo hau eta Maien ikerketei esker ezagutu dut. Zuek ezagutzen duzue Gabriel Munter? Nik ez. Maizuk badakit, baiet, noski, zuk erakutsi diatzu. Gabriel Munter izan zen espresionismoaren alemaniar margolaria, argazkilaria, eta Bigarren Mundu Gerran Der Blaue Reiter mugimenduko pinturen salbatzailea izan zen. Ze 1937an naziek erakusketak egitea debekatu zioten Gabriel Munterri, eta beraz bizitza publikotik erretiratu zen. Bigarren Mundu Gerran, berak Kandinskiren eta Der Blaue Reiterren 80 lan baino gehiago ezkutatu zituen, baita bere lan propioak ere, suntsipenetik salbatuz. Eta gerora margolan hauek Munich hiriari oparitu zizkion, non orain Lemtxaus, barkatu alemaniar bat entzuten ari baldin bada, Lemtxaus Alemaniako museo ospetsuan erakusten diren. Gabriel Munterri esker ez dira galdu ehundaka eta ehundaka artelan, eta bere iman beharrizkego eskerrak zauk orain disfrutatu alditugu. Eta oso interesgarri iruditzen zait emakume honen bizitza, beraz, maite dut historio hau, eta maite dut nire lankideek horrelako historioak erakusten dizkidatenean. Konturatu zarete, efemeridekin lotu dugu dena, porque jaiozan, otxaiak emeretzi. Gaurko egunez jaiozan. Bon Scott azedezekoa hil zan, otxaiak emeretzi, eta bihar 20 Rihanaren urteak dira. Wow! Mai, zera, konturatu zera. Loturen erregea, zera. Bai. Milioiduna loturekin ere. Ba, entzuleok zuek zuen maite dutak bidali nahi badituzue, badakizue, idatzi Facebook, Twitch, YouTube, Periscope, gure telefono zenbakira, fax bidez, SMS bidez, ke mezu bitartez, nahi dezuena, eta guk entzungo ditugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Wow. Mai, zer da hau? Eta 21 urtean gaude, otsaiak 19. 3 espazio ontzi ailegatzen dira Marte atmosferara. Alde batetik, Perseverance espaziontzia. NASA Amerikarrek sortutakoa eta Euskaldun laguntzarekin zeren Juan Manuel Madariagaren ekipoa supercamp bat instalatu du Perseverancean espaziontzian Euskal zientzialarioekin. iristen.
Beste aldetik, hop, espaziontzia. Arabeiare miratotik dator. Eta beste aldetik, Tianwen bat, txinatarrek bidalitakoa. Eta zeiten dute hiru espaziontzi hauek Marten, nahi fiuz! Inork ez daki hau, baina ni nola kontaktu dauzkat Juan Manuel Madariagaren ekipoarekin eta kamera bat instalatu dute, orduan informazio privilegiatua daukat. Eta bidali dute sekretuz eta horrelako kable batzuk, horrelako albiste berri batzuk, Martetik, Nasara eta Baikonurrea eta horrelako baseetara. Eta denok aipatzen dute gauza bera, espaziontzio guztik ikusi dute bi espazio ontzi, inteligentzia artifiziala edo... Bizitza ikusi dute Marten. Marte hartu dutela, bi espaziontzi, bai. Espaziontzi bakoitzak? Beste bi espaziontzi ikusi ditu. Horrek esan nahi du... Zientzialari guztiek esaten dute, bari, albiste, hiru leku ezberdinetatik, iritsi dala, bi ikusi dutela. Nik fioz. Ze gertatzen Perseveranzek ikusi ditu Hop eta Tianwen bat. Hopek ikusi ditu Perseverance eta Tianwen bat. Eta Tianwen batek ikusi ditu Hop eta Perseverance. Elkarrekin ikusi dira eta pentsatzen dute Martean inteligentzia dagoela eta biziri dagoela. Bakarrik falta zaigu gauza bat jakiteko. Lurra planetan existitzen alda inteligentzia. Eta badakizue guzti hau egia ala gezurra? Begien artean, zudurra! Kontakatio, konta, beti gezurrak izaten, gatzetu inor sinisten, beti gezurrak izaten, gatzetu inor sinisten. Beti ondoko Bizkarren pike ematen du arrankada, Bizkarrak, beti zaude ondoko ozkarakan, kalakalakan, beti ondoko ozkarakan, kalakalakan. Kontakataka, kontakatio, kontakizuna kontaten, kontakataka, kontakatio, ez dakizuna kontaten, kontakataka, kontakatio, kontakataka, beti gezurrak izaten, gatzetu inor sinisten, beti gezurrak izaten. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Agurtzen, badakzu zer den entzuten ari garena? Ez, Kimbra izena du eta Zelanda berriko abeslari bat da. Ara? Eta honek, Amaiak aipatu duzarera, baina honek pista bat ematen digu. Zeri buruz hitz egingo dugu zurekin, agurtzen, Zelanda berriari buruz? Noski! Agurtzen, etzeon beste leku bat ola urrutiago? Zelanda berri iraino joan behar deu? Ez, ja, aspaldi honetan ja, nazkatuta nau, hainbeste diktadura, ezarri duten diktadura honekin, ez? Alboko herrira ezen gehiagun. Eta orduan, ezen gehiagun bani, desobedientean ezen ez izatez, bani munduaren azkeneko muturren hartzuekin Zelanda berrira. Ziruitzen. Oso ondo iruditzen zaigu. Zurekin eramaten gaba gaituzu behintzat. Galdera, Zelanda. Mai, mesedez, Mai. Agurtzane, hasi kontatzen, ze ni behintzat
Enaiz sekula egon Zelanda Berrian, ez dakitzu, Ni ere ez. Zoritxarrez. Bai, zu ere ez, agurtzan apunteak hartuko ditugu. Ba, zuek hartu apunteak, baina ni ziur nahi zuek Zelanda Berria edo hango berri jasin dezuela, ziurrolek ikusi dezuelakon, irakurri dezuelakon, bueno, irakurri dezuelakian Eraztunen jauna edo El Señor de los Anillos, eta filma horietako eskena asko han grabatu ziren. Orduan, olako paisaia zoragarriak, hangoak dira, eta ni badakit, jende askok, filmek eta literatur balio dute, ez pixkat atiak irekitzeko ez bete ipatzen dut, baina, Zelanda Berria tokiz zoragarria da, eta, egon ezaten ez, erakutsiko dizut Zelanda Berria, itzen bidez, zuek imaginazioa jarri topera, eta imaginazioaren toperotan jarri edertasuna eta berdea, eta landaretza, eta zibilizazio, Zelanda Berrian, azteko 3 irladia jendea biziginak, bai? Egoaldekoan, jende gehiena bizidak klima, koixoago delakon, eta barkatu iparraldekoan, jende gehiago bizi da, klima dalakon suabeagoa, eta egoaldean klima da, esango ditzez, Euskal Herrian bezala, abuztuan hotzein dezakela, hori oikoago, ez? Orduan, 4 milioi bizale bizidia, bai? Eta hauetatik, ia milioi bat eskaz maoriak dira, ez dira iristen milioi batera, bakizu maoriak ikusi izango dituzuen All Blacks Zelanda Berriko rugby taldea, azten ginen hor kantatzen, azten ginen olako gizaseme giartxu batzuk, artegi serioekin jartzen dianean, beraiek dira, maoriak dira, eta, kontua da, kolonizatuak izan ziala ingelese kolonizatu zituzten, ez? Eta azken batean, gehiengoa ingelesa da, azaltzu dira da. Baina maoriak, milioi bat oso eskaz dira, ez? Baina hauetatik oso gutxik hitz egiten duten maori hizkuntza. Orduan, ni aria juten izenen lanea esplikatzen diet, nola kolonialismoak, ze eragin negatibo izan ditun, ez? Eta hauetako bat, tokiko hizkuntzak gutxitzea, eta tokian, hezkuntza koloniaren hizkuntzarekin egitea, ez? Orduan, hau sekretu bada, nire bezero espainolak, baina esate dute, hau ez da posible, nola egin ezakete ingelesek hau, ze maoria kultura oso aberatsa da. Eta hori nire egiten diet eta pentsatzen dut. Baina zuek hori egiten dezu, Euskararekin, katalanarekin, gallegoarekin, baina ohartu naiz, bidaiatzen daugunean, oso irekia gehala, eta oso solidarioak, eta beste empatikoak besteekin, eta gutxiengo horrekin ere empatia daukagula, baina gero etxean ez ditugolako sentimentuak, ez? Eta orduan, batzuk hartzen dira, eta batzutan katalanek egiten dietolako zabakeinu bat, ez? En plan de oso ondo dizea, baina, ohartzen naiz askotan maorien historia kontatzean, ez? Azkenen gutxiengo bada, eta poliki, hezkuntzan, ez balima da tokiko hizkuntza erabiltzen, pixkanaka soka horiek puskatzen duaz, eta azkenean hizkuntza galtzearekin batea, balore asko galtzen dira, ez? Eta hizkuntza bat hitz egitea mundua ulertzeko manera bada. Azkenean hizkuntzak mundua ikusteko manera bat ematen digu, ez? Eta esan beharrek maoriak oso espiritualak eta badituzte azkenean badituzte orako tokien breik elkartzeko, ez? Marae izeneko etxeak, eta horre egiten dituzte ospakizunak, ez? Ospakizun pozgarriak eta tristeak ezkontzak edo hiletak ere, ez? Eta, kontua da, nik behin, nik irakurri nuen liburu hau, begira, ja, helduko diet liburuari. Ikusten duzu hemen, beti liburuekin, Bai, beti, mundu ulertzeko beste manera bada. Eta hemen ikusten duzu The Whale Rider, eta nik liburu hau irakurri nuen, eta liburu hau kokatuta dago Zelanda Berriko iparrekialdeko herri bateko maraean. Eta nire naiz kaskagorra, desobedientzia aparte kaskagorra, eta bina alokatu nun kotxe, eta nik novela ontako marae hau ezagutu behar dut. Begira kontuak nola diren, eta zen magiaz, marae arte egiten nintzenean, maraetan nik naiz pakeja.
txuria. Bakejak maoriz ez nahi du arraroa. Eta maori ez nahi du normala. Horregatik maoriak dira beraiek, ez? Hori ni bakeja bezala ezin ez maraera sartu gonbidatzen ez banaute. Hau da, ongi etorriak beraiek egiten ez badiate. Orduan, nion izkine baten junditzen hola txelatan, ikuste haber zertan, zen marae hortan, maraek eukitzen dituen puntan, normalean, egurra landutako pertsonaiak eukitzen dituzte, ez? Adibidez, beraien ancestroak edo, baina marae honek dauke bale bat, novela hontan bezala, bale bat dauka, zeiatuaren puntan, egurrez landutako bale bat. Kontora, junditzenen alea, entzierro bat, hileta bat ospatzen ari ziala. Eta izan zen magikoa. Nik izkina batetikan txelata egiten nun, eta abeste zuten maoriz, eta horren hiletan, hildakoa zenan maraean kanpoan, eta familiak etortzen zian, begira! Bai! Hor dago! Bai, ikusten zuen. Kontu da, beraien marae hontan dago bale bat eta gainean dago gizonezko bat edo pertsona bat dago, beraien ustez, beraien tribua iritsi zen toki hortara, bale batek ekarri zulako barkuan, zetuzenean, bale batek ekarri zikin horreaino. Hori da, beraiek ahoz-aho jaso dutena, beraien, aitzen amuna birraitunan gatik, eta ahozkotasuna, ahozkotasuna oso presente dago maorien familietan, ez? Orduan, nik ikusin begetako hileta bat, eta hori izan oso politia, puntan jartu zitzaizkan, oio purdiak atatzen zitzaizkan, ze hartzen zian emakumeak, egiten zuten eskuekin, faere mai, eta da ongi etorri, ez? Orduan, familiei ongi etorri ematen zian, eta dena zen oso polita, ez? Ezan, olako zeremonia bat oso polita, eta niri novela honek eraman nindun benetako hileta bat ikustea, ez? Eta dena jantzita, maori asko inguru hontan daude tatuatuta, arpegia tatuatzen dute, gorputza tatuatzen dute, eta arpegia tatuatzeak beraientzako esan nahi du, beraien familiaren, olako arbol genealogiko moduko bat da, beraientzako hori familia oso garrantzitsua da, ez? Eta hildakoak ere, oindik beraiekin presente daude, eta, oso mistikoak diet. Zanik asko maite dut horregatik Zelanda Berria, paisaiaz aparte, kulturalki ere, maoriek holandikan pixkanaka, gordetzen dituztelako beraien utzuak. Bidaiatu dugu, eta zuk bidaia bikoitza egin zenun, bata liburuarekin eta bestea gorputzarekin. Bai, kapritxosa hautsen naiz, eta nik juna inun da jonitzen, bai. Eta liburua, benetan, idazle maori batek idatzi du, ikustu ez, Wiki Ihimaera. Eta dago, hau da, helduentzako liburua, eta bestela, ingelez ez bakarri dago, hau da, umentzako liburua, bai. Orduan, liburuak maite ditudanez, nire liburutegi propiotik zuen ekarri dituz liburu hauek, eta idazle hau, eta pelikula hau online ikusi daiteke ere. Eta oso polita da, The Whale Rider, online ikusi daiteke, eta nik gomendatzen dizut ikustea, zeda maorian familia barruko, ez dira oiturak, oiturak lege bihurtzen dira, ez? Mikel Aguak ere bazien hori, ez? Eta azkenen daukate olako, bakoitza dauka bere rola, eta rol hortan badago familia burua edo iwi da tribua, iwi burua. Eta hemen ondo agartzen du iwiko buruak aurkitzen nahi du bere ondorengoa zeia zahartzen nahi da. Eta tartean emakume badago, baina emakumeak ezin dute ikan iwiko buru. Baina balio emakume horrek besteek baino asko zeren fanau gehiago dauka, olako beraientzako fanau da prestigio edo zeak gehiago dauka, orduan da borroka bat, generazionala eta genero borroka, hemen liburu hontan.
Liburuan emakumeak ezin du buruzegia izan, baina Zelanda Berrian gaur egun presidentea Jacinda Ardern emakumea da, emakumea eta gaztea. Eta gaztea, oantxe okiko ditu 51 urte dola izango ditu, eta gaina oso gestio ona egiten ari da. Egia da, Zelanda Berrian gestioa ona dela, ia beti oso ona da, ze jendea beretan oso zibilizatuak dira. Ni area juntzenean esan zen lagun batek. Oartuko zeak baino 50 urtea aurreago bizi dela. Ni pentsatun, Jesus, guk gauden aurreatukin? Da, egie da. Zaborraren gaia, nola lantzen duten. Han ez dago zaborrontzirik parkeetan, piknikaretan, ez zaborra, emakumea eta gizona zurea da. Area matezu ez, hartu eta eman etxea. Orduan, zaudenen bidaiatzen zatezu, daukat hemen, ez dakit zaborran nun botako ez, zartu autobusean, eta gero jan kutentzean etxera edo hotelera edo zoazen tokira, han zartu ez, eta atezoatekoak funtzionatzen du, astean, behin, hemen bezala, hemen ere oso desobedientez badien batzuk, baina desobedientzia onera egiten dena, ona da, txarrara egiten denean ez baina, bueno. Orduan, agurtzane, zuk ez duzu denbora makinanik behar? Zuk etorkizunera bideiatu duzu dagoeneko? Bai, etorkizunera, eta orduetan, zarea juten gainen 12 ordu gehiago dia, ez? Abion hartzen dezunean orduan da, etorkizunera, eta, aipatu dezuna etorkizuna, maoriek badaukate oso esaldi polita, eta diote, da beste liburu bat hau erderaz irakurri daitekeena, espainolez. Maorien ipuinak eta leyendak, ez? Eta bueno, oso, ipuinak eta leyendak politak dira toki guztietan. Baina maoriek badute beraientzako familiak eta bueno, hildakoek badukate pisu handi bat, eta historiak, familian historiak badukat pisu handi bat, eta beraiek badukate esaera bat dioena, iragana, guri aurrean dago, gu gidatzeko. Eta, etorkizuna atzean dago. Etorkizuna ez dago. Orduan, beraientzako, gertakariak ez pasarian gauzak, irakaspenak izan behar dute aurrera juteko ez, beti ere hobetzeko, eta etorkizuna ez dago. Etorkizuna egunerokoan egiten da ez, beti ere, ikasiz ez, eta hobetuz gauzak. Ze polita. Wow. Ostiraletik ostiralera, geroz eta prestatuago etortzen da agurtzane, gaur ekarri dizkigu. Helduentzako liburu bat ingelesez. Beste liburu bat espainolez. Umeentzako bertsioa ere hori behar balin badegu. Agurtzane, liburu denda bat iriki behar dezu? Nire ametxe izango lehitzateke, liburu denda bat eukitzea. Liburu denda eta kafea, dena batea, hori da, zora garrien. Beraz, norbaitek balin baduka lokal bat merke usteko niri, mesedez, jarri kontaktua nerekin, eta liburu honak eta kafe ona nire kontu. Orduan, horrea jungo gara bigarren kafe hartzera. Bai. Eta hirugarrena, eta laugarrena. Agurtzane, zurekin bai bidaiatzen dugula, mota askotako bidaiak egiten ditugula. Zurekin, ze hona. Bueno, hori da kontua, mota askotako bidaiak egitea, ze beti berdina balin badia asko ez da ikasten orduan, bidai gibertxoak, Bai. Politena da, agurtzanerentzako hainbeste liburu eukitzea eta horrelako guretzat berezia da, baina berentzata normala, maoria. Ze ona. Oso ona. Bueno, eta badakizu, aipatu dezula leno, maoriak aipatu dituzula mai, duela gutxi, lengua zen edo irakurri parlamentura juntzan, parlamentuan badago maoriek badaukate beraien eserlekua, eta juntzan maoria zen maorientzako jadea, harri berdea, ez dozkat eskura, baina urrenga ekarrako ditut. Jadea da, ez dakit, olako, beraientzako da altxor moduko bat edo erentzian jartzen dituzte jade harriak, ez? Dauzkatean forma ezberdinak, eta forma bakoitzak esnai badoka. Juntzan parlamentura
politikoa juntzan, oin ez nahiz izenaz goazten, baina, bueno, juntzan jabezaki batekin hemen, eta zekan, ai, maite zaitu, txego juri. Ikusten duzue, Streaming bitartez jarraitzen duzenok ikusiko duzue, bestela azalduko dugu, hemen dago Zelande Berriko politikari bat, eta oso dotore doa, alkandora eta txaketarekin, eta jadea dauka lepoaren inguruan. Hori da, orduan jatezaki horrek, ez dut ondo ikusten nire, baina uste dela teui. Eta hori da lehenengo gizakia. Irudikatzen du lehenengo gizakia. Uste dut, baina ikusten dut ere bai, bideo bidez ikusten bali maziate, aurpegi guztia daukala tatuatua gizonezkoanek. Bueno, kontua da, ingelesak, Zelanda Berria oso aurreratua, baina gauza batzuetan oso konservadoreak dira hori esan behar da. Eta gizon hau, bota zuten parlamentutik korbatarik ez zeukalakon. Toma ja. Eta berak esan zuen, berarentzako korbata zela, korbata bezan garrantzitsua zela, jade honek irudikatzen zuena. Eta orain agian legea aldatuko dute. Baina Zelanda Berrian legeak aldatzen dute tita batean. Ba, izena esango deu, Rawiri Waititi da. Rawiri Waititi, bai. Da, bere omenez. Oso ondo iruditzen zaigulako parlamentura jutea jadea lepoan duzula, eta nahi dun bezala. Ez duzu zertan eraman behar gorbatarik. Bai. Bueno, eta gero ja, beste hola, anekdota moduan, nola izena du gizena honek, esan dezu? Rawiri Waititi. Rawiri Waititi, Hau da, Witi Ihimaera. Ikusten dezuen, bokalak badauzkatzela, eta bokalak gaina gure moduan ahozkatzen dituzte. Ez da ingeles ez dezala. Da, A, B, D, E, F, abestenario da gurearen moduan, idatzi bezala irakurri. Orduan, zuk esaten badiozu maori bati, euskeraz zerbait errepikatzeko, ondo esaten du, ze beraien braieke, azkenean maoria hitz egiterakoan, idatzi bezala ahoskatzen dutelako. Orduan, oso barregarria da maori bat euskera zentzutea, eta, ez daukala ingeles azantzurik, Eta orduan, eta kontua da, dauzkatela bos bokal, bai? Eta 10 konsonante bakarrek, eta gero konsonanteen artean egiten dituzte olako loturak, eta orduan, fonetika ezberdin harrapatzen dute, hartzen dute, hori da, Ozeaniako, jende honen, ekarpena. Orduan guk saiatu beharko dugu hizkuntza hori hitz egiten, bokalak eta bazakit, soinu antzekoak egiten baditugu. Benei atertzen zaitu ondo, dentistatik atertzen ezen, bokalpio eta konsonante gutxi. Politikari ez ari ginela, hemen Mai Gorostiagak aipatu nahi du beste pertsona bat. Guain dela 2 hilabete ministra berri bat izendatu dute Noa Zelandan, Nanaia Mauta, ez? Hemen ikusiko dugu bere argazkia, maoria da, eta... Lehenengo emakume maoria kongresuan uste dut, okerrezanago. Begira eta fijatzen bali mazate, bere tatuajea bakarrik kokotazpian da, bai? Hau, emakumek egiten dute kokotazpian, eta honek, Espainiak ere diruinez baditu tatuatuak, Gizonezkoek aurtegi guztia tatuatzen dute, eta emakumeek bakarrik, ahoaztiko kokotazpi hori, eta, ikustezu ez, bizaia ere, ezberdinak dira, daukate olako Ozeaniako herrien, neri batzutan gertatzen Zelanda Berrian galdetzen nion bat, zuma hori da eta ez nik kukirlakoa, izan niola, kirla mudoso, kukirlakoa, orduan, antzekotasunak badituzte, eta, ezberdinak, ingelesak zuri-zurik, rubiok, eta hauek, hile dutza, eta azala ere beltsagoa, eta eta gero oso datu interesgarria da, maorientzako beraien plater edo jaki, eguneroko jaki bat eta kumara, kumara izena du maorientzako kumara da, baina benetan da batata edo guk hemen boniato bezala ezagutzen dugun hori, eta boniatoa Hego Ameriketatik dator. Horrek esan nahi du,
maoriek eta Hego Ameriketako jendeak egiten zutela, itxasoz egiten zituztela, beraien elkartrukeak, orduan, elkartruke horretan, dirudinez Perutik edo, etorri zen boniatua, eta, Ozeaniako herri hauek hartu zituzten, trukean janari hartu zuten, eta beraien egin zuten, baina, espainolek, portugesek, ez duten ezart deskubritu, hauek ja egiten zituzten beraien bideak eta beraien komertzioak, ez? Baina, azken batean, idazten ez duen, idatzirik ez alima dago, ez? Kontatzen ez alima da, badirudi historia kontatzen duten hoien adala, ez? Eta ahoz-ahokoak ere balio du, bai ez bai? Epe! Nola ez? Ahozkotasunaren garrantzia, ari gara aste honetan behin da berriz. Arbasoen jakinduria horrela jaso dugulako, Bai, hori da. Eskerrik asko agurtzane, segulako bidaia egin dugu zurekin. Oso urrengoan gehiago, Urrengoan gehiago. Bai. Eta ez dakizu zenbat eskertzen dugun horrelako bideiak egiteko aukera izatea, ze nola orain herri mugakietara soilik mugitu gaitezken, zurekin kilometrotara eta kilometrotara dauden lekuetara joaten gara. Eskerrik asko agurtzane. Zuri, beste bat arte. Agur. Aio. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ostalarien elkartek jatetxe eta tabernen itxieraren kontra aurkeztutako helegitea onartu egin du eta beraz, eremugorrian dauden herrietan zabaltzeko baimena izango dute. Erabakia hori bai, kautelazkoa da behin-behinekoa ondoren azken erabakia etorri aurretik. Tira, lehen reakzio gisa Gipuzkoako ostalaritza elkartera jo dugu eta bertako kudeak eta arduradun Mikel Aiestaran dugu gurean. Arratsaldeo, Mikel. Bai, elkartetik positiboki, jasotzen dugu albistea, alde batetik, guk argi geneukan gu ez ginela egoera honen errodunak, eta datuak ere horrela probatzen zuten, eta alde hortatikak, emaitza honek arrazoia ematen digu eta berresten digu. Horrela da, esaten dizuen bezala, arazoa ez ginangu, hala ere, erabaki honekin ere, badakigu, arazoa ez dela konpontzen, hori argi daukagu, alde batetik osasun egoera noski oso kezkagarria da, oain ere, sektoreak erantzukizunez jarraitu behar du lanean, orain arte egin duen bezala, esfortzu handia egin du, horregatikan, argi genukan, gu ez ginela errudunak, datuak horrela demostratzen baitzuten, eta ere eskatu behar da, herritar eta bezeroi ere, erantzukizunez jokatu behar degula. Ez bakarrik ostalaritza, baizik eta arlo guztietan. Egia da sektorea oso egoera dramatikoan dagoela, Pentsatzen dugu gure sektorea bintzat kaltetuena izan dela, bai aktibitatean, ehuneko 50 batean eginda lan 2019ko urtearekin alderatuta, eta gure sektorea ere errekuperazioan denbora gehien luzatuko dena da aurreko egoera batera bueltatzeko. Horrela da, argi dago, egoera honetan orain lan egiteko aukera honekin sektoreak batean lan egiten duela, honeko 50 lan egin ezake barrukaldean eta afariko turnuak ez ditu, orduan argi dago egoera horri aurre egiteko, erreskate plan hori iritsi behar dela, oreka hori mantendu alizateko. Urtea pasada, diru laguntzak batzuk orain hasidia jasotzen, eta egia da sektorea, aurreztu zeuzkatenak, horiek gastatzen ari diela, prestamo berriak eskatu ditunak horiek ere gastatzen ari dela, eta egoera jasanezina da, eta horregatikan, bien, erreskate plan hori, eta indemnizazioek iritsi behar dira den bailen. Nitaz askotan oroitzen alzara Naiz irratia. Silvia Rivera, New Yorken jaio zen 1900
1951ko uztailaren 2an. Jatorria Puerto Ricokoa eta Venezuelakoa zuen, baina bera hiri estatubatuarrean jaio zen eta bertan pasa zuen bere bizitzako denbora gehiena. Aitak, Silvia jaio eta gutxira utzi zituen 10 alabak, eta bere amak bere buruaz beste egin zuen Silviak 3 urte zituenean. Ordutik aurrera bere ahizpa Sonia eta bera amonarekin ez ziren. Silvia lehen hezkuntzako 4. mailan makillajea erabiltzen hasi zen. Amonak ez zuen onartzen bere emakume portaera. Ez bere amonak, ez gizartearen gehiengoak. Bizilagunen eta amonaren jazarpena eta mespretsuak jasateaz gogaitua, 1971 urtean etxetik alde egin zuen. Izan ere, jaiotzean Rei izena jarri zioten, baina txikitatik konturatu zen bera etzela esaten eta izatera behartzen zuten bezala sentitzen. Hamaika urterekin alde egin eta drag komunitate batean hasi zen bizitzen, kalean. 60 eta 70ko hamarkadetan trans pertsona asko bizi ziren komunitate hauetan drag komunitate deitzen zitzaien orduan. Izena komunitate honetan hartu zuen berak eta egoerak behartuta prostituzioan lan egiten hasi zen txikitan. Komunitate honetako emakume transek zaindu zuten. Hori izan zen bere familia eta pertsona guzti horien eskubideengatik borrokatu zen bere bizitza guztian zehar. Vietnamgo gerraren aurkako mugimendu bakezalean hasi zen aktivismoan, mugimendu feministarekin, bigarren olatu indartsuarekin batera, 60ko hamarkadan. 18 urterekin Gay Activist Alliance eta Gay Liberation Front taldeekin pertsona homosexualen eskubideengatik borrokatu zen. Pertsona transak mugimenduan barne hartzearen alde eta Stonewalleko liskarren erantzun moduan. Gainera, gazte puertorrikar eta afroamerikarren aldeko borroka egin zuen, Black Panthers taldearekin batera. Eta horregatik ari gara entzuten Stonewall pelikulako soinu banda. Bai, hoixe. Mila 1960 urtean, Star izeneko erakundea sortu zuen Marsha P. Johnsonekin batera. Talde honen helburua kalean bizi ziren gazte transei laguntzea zen. Etxerik gabe eta prostituzioan lanen ari ziren adingabe asko zeuden garai horietan eta hauei laguntzen aritzen ziren batez ere. Stonewalleko istiluak oso ezagunak batez ere azken hilabeteetan oso entzunak izan dira. 1969ko ekainaren 28an izan ziren, egun honetan hasi ziren. Poliziak LGTB kolektiboko pertsonen aurka egindako sarekadak piztu zuen liskarrau Stonewall Inn tabernan. Bertan egin zuen sarekada poliziak eta bertan zeuden pertsonek erantzun azkarra eman zuten. LGBT askapenaren bidean emandako gertakari eta aurrera pausu garrantzitsuenetako bat da Stonewalleko liskarra. Ikusi dugun bezala, Silviak bere bizitza eskubideen aldeko borroka izan zen. Eta 1985ko maiatzean bere buruaz beste egiten saiatu zen. Izan ere, Silviak ez zuen bizitza erraza izan, sustantzia batzuen menpekotasuna eduki zuen. Eta, hurrengo urteetan bere jardun politikoari berrekin zion.
egindako borroka guztiak eta egindako lorpen guztiak hitzaldi bihurtu zituen. 2000 urtean, TLGB guztien ama izendatu zuten Italiako Millennium Martxean, eta 2001 urtean Star erakundea berrezarri zuen. Eta bertan jardu zuen 2005 urtean, Otsailaren 19 gaurko egunez, gibeleko minbizi baten ondorioz hiltzen arte. Gaurko egunan Silviaren istorioa entzun dugu, gaurko egunez hiltzelako duela 16 urte, baina hala ere emakume honen inguruan kontrobertsia asko egon da, normala den bezala, mundu guztiak du bere iritzia, eta baina garrantzitsua da horrelako emakumeak batez ere gaur egun bizi dugun transen inguruko eztabaida honen artean emakume honen bizitza ekartzea erabaki dugu, eta Gaur Silvia Rivera izan da, atzo Audre Lorde izan zen, aurreko astean Joan Robinson eta Elinor Ostrom, edo Nelly Bly, horrelako izen ugari aipatu ditugu eta aipatzen jarraituko dugu, guk ere historiako emakume ikusezinak gurera ekarri nahi ditugulako. Beraz, proposamenik baduzue, asko gustatuko litzaiguke, beste emakumeen izenak entzutea, eta jasoko ditugu gustu handiz zuen iritziak eta zuen proposamenak. Guk asko ikasten dugu egia esan. Nik behintzat. Asko ikasten dugu zuekin eta espero dugu zuek ere gurekin zertxo bait ikastea. Eskerrik asko, Amaia. Zuei. Keep calm and bigarren kafea. Uste dugu bidarraien dabiltzala lanean eta gero kontatuko digutela gustua baduten Maika Etxekoparrekin elkarlanean sortzen ari diren lan horren inguruan, baina tira, sortze lanetan bakarrik ez, baita jendaurrean ere. Atzo emanaldi eskaini zuten Oñatin, gaur Amezketan izango dira, eta asteartean ondo bidean Ibarran. Lapurtarrak Gipuzkoaren konkistan ari dira eta opoza ematen digutena. Garai batean bezala mugak itxita edo ditugun honetan kultura izatea akaso berriz ere. Muga hori ez gaindi, herri eginarazten gaituena. Ich folge dem Rauschen der schwingenden Stille Mond. Uralte Lieder dringen aus den Nebeln vor. Komm und fliege mit uns. Katalin Salaberrik dagoeneko adirazi dugu bera ez dela lapurtarra, baina antzerkilari gisa bide luzea egin duen emakumea bai. Xirristi mirristi konpainian adibidez, edo adibide argi bezala, baina beste imatetan ere. Antzerkigilea eta irakaslea, gazteekin lan eginez ezagutu zuen Katalinek Jokin, eta Jokinek Katalin, antzerkia, ipuina, musika, denak egin zuen bat hartan. 2006az geroztik elkarrekin egiten dutelan ipuina kontatuz eta gure saioan askotan esan dugun bezala, ipuinek duten magia eta gaitasuna ere baliabide dituzte, gazte eta helduei helaraziz. Euskalgintzan egindako lana aitortu bertzaile, akaso tarteka aitortu zaie, eta Katalinek 2016an EAC-saria jaso zuen. Lapurdin, Xuberoan, zein Baxenafarroan frantzeseko ikuskizunen aurrean euskarazko ikusgarrien beharra aldarrikatu dute maiz, eta hortarako borondate politikoa behar dela, adirazi. Kulturak eraldaketarako erraminta dela ipatu badu inoiz, Jokinek eta Katalinek heltzen diote erronka horri.
Eleka taldeko bikideak ditugu gurekin bigarren kafearen laborategian, eta ongitorri eman behar diegu biei, eta barkamena ere eskatu. Esandako gezurrengatik ongitorri bioi. Mil esker. Egia iran ez da sobera larri zerentani sortzez lapurtaran ez. Orai, basina fartara. Aipatu du nik mugaz bestalde libreki zuek ikustearen plazerra, baina zuek arateta onat ikustea, baina errealitatea ez da hain poetikoa, hain libreki. Ez, kara euskaldunak mugaz alde batera eta bestera egin duzue, bide luzea, ona etortzeko, oinatira joateko egingo duzue, Euskal Herria Hundiaren isla izango da, gaurko zuen bidaia. Bai, behar izan dugu zeharkako bide bat hartu garai bitxi hau untan, ez da mugari eusteko do. Bai, pasagira bastanetik eta Nafarroko mendiak zeharkatu ditugu Gipuzkoara heltzeko, hau egun bide erresena delarik kostaldetik pasatzea. Azalpen gehiagi eman gabezta. Alare, poesiari pixka bat helduko diogu Katalin eta zorionez hemen zarete, oinatin izango zarete, ari zarete, kultura, ipuinak, zuen lana, gero aztertuko dugu, hori Euskal Herrian barrena edatzen, eta hori bai da, berri ona ez da, bizitituen gara jauetan. Bai, horrek gisaguziz nola eran biziarazten gaitu. Eta importanta da, garrantzitsua da, bakotxa bere inean, segidezan, eta eneiduriko da erresistentzia mota bat ere, ola bakotxa bere xokoan, ez balin badugu gauza handirik plazaratzen ahal ere, me segitu behar da lanean, pentsatu behar da gero bat izanen dela, eta askatasun gehiagorekin, eta beraz gero hori prestatu behar da. Ez dira besoak behititu behar, batzutan gogoa balin badugu ere zen, gure baitan sartzen da olako, ezakin nola egan, olako defetismo bat edo beraz horren kontra joan behar da eta segitu behar da eraikitzen, bizitzen eta alden neurrian biztanena. Eta eraikitzen eta bizitzen, mirristi antzerki taldea sortu zen. Nolakoa izan zen hasiera? Zergatik sortu zen? Desiotik, beharretik? Mirristi, beraz guk badugu Daniel Landart, gure, orai pixka bat nola eran baztertua da, baina garai hortan gaitzeko eragina ukandu kultura mailan eta biziki antzerki mailan. Eta beraz garai hortan kostal Baionan, bere nahikaria zen Baionan, zerbait antzerki talde bat sortzea. Egia erran, bildu ginen jokolariak denak barnekaldetik ginen, baina Baionan bizi edo Baionan lan egiten. Eta beraz Daniel Landarten nahikaria izan zen hori, talde horren muntatzea. Hala. Eta 2016 urtean Euskal Herriko antzerkizale saria jaso zenuen, aspalditik egindako lanagatik, Katalin antzerki katalizadorea, esan dezakegu agian, ez? Zer suposatzen zuen zuretzat? Aitortuko dautzut, antzia nuela, ukan nuela sari hori. Ezakit, uste dut ez dautala fitxik egin. Ez, egia, hola dinda, egun batez errandautate banuela sari bat, hartu dut, eta antzia nuen. Zuek aipatu arte. Gogoratu. Beraz, araz, efektu egin dautan. Voilà, ez da fitxik erraiteko, bada ni bezalako jende asko bada, hola, kutsu bere zukoan lanian ari dena. Eta ez dira baitez bada saristatuak, izendako, ezak norbaitek ene izenari pentsatu baitu. Ze ona, sari bat jaso eta aztuta. Aztu? Bai. Lan egitea, gokitzen baita saria jaso eta lanean jarraitzea. Hori da, ororen buru hori da. Gu, bigarren kafean beti aipatzen ditu referenteak, eta gure ustez aipatu behar da referentzia. Mila esker, Katalin, horregotagatik. Koloreak aterako dizkigoren Gaialin. Kausa, zentzu gaben
Kaialin, akaso sari honen inguruan ez, baina maiz galdetuko zizuen jokin ezagutu zenueneko hartaz, eta 2016 ez, desente atzerago joan beharra da, zure eskoletara, gaztetxo, umetxoura urbildu zen hartar arte, igaro dira urte batzuk, hau askotan azalduko zenuten, baina nolakoa izan zen zuen arteko elkartze hori? Ikasle nuen ikastolana, eta gara jortan ez duen pentsaten noizpeit gure bideak berriz kurutzatuko zirela. Egan behar da ikasle honan nintzela. Hori da, ahasuntza hori nizkutaz. Eta, gure hola elgar ezagutu ginuen, eta gero berantago atelier bat animatzen nuelari kolegioan, berriz ukan nuen jokin ikasle bezala, antzerki atelier hortan, Salvador kolegioan egiten zen, hori. Eta ara, zonbait hilabete pasatu ginituen berriz elgarrekin. Eta askoz berantago, beraz, nik gogoa nuen aspaldi untan ipuin kondatzen hartzeko. Ez baitez bada gainera nola ejan. Ipuina ikusten nuen nik eskualaren biziarazteko manera bat, beste manera bat. Beraz, erakasle nintzen, ikusten nuen ipuinaren bidez gauza anitz pasazten ahal zirela. Antzerkian bidez bezala, berdin-berdina. Hizkuntza biziaraziz, tresna horiek baliatzen ahal zirela. Eta beraz, hori aipatu niolarik berriz ere Daniel Landarti, egun batez, kondutan hartu zuen, eta gero, jokinek eranen du berak nola ezagutu ninduen. Oida, guain alderantziz egingo dugu aldera. Zerbait badakigu. Segida emanen du. Ikasle hon bat bazen goiuri, antza, ikasle hon bat bazen, ara urbildu zena. Bai, eta... Berak dio. Eta nik egan behar dut orain Katxarin erakasle hona zela, beraz. Egia du. Eta bai, gero ni ordeon liceoan, batxilergoan, koldo amestoiekin egin nuen atelier bat historio kondatzen, ipuin kondatzen, eta han Daniel Landartak begiztatu ninduen, eta orduan niri pentsatu zuen Katxarinekin bi bozetan historio kondatzen hasteko. Egan behar da ere Katxarin uzkurzela bakarrik aritzia, justuki antzerkitik heldu zelako, antzerkian beti tropak ezagutu zituen, antzerkilari tropak eta tropatik bakar da dera pastia etzen horren alde, eta ordean bi bozetan kondatzea pentsatu zuen, eta Daniel Landartek proposatu zidalarik, nik egin nuen, erakaslea izan nuen txikitan, gero antzerkiarekin ikasi nuen DBH-en, eta azkenean berriz itzultzen nintzen Katxarinen gana. Eguzkiaren bilatera da argi dago, ez dakit Katxalin, zure belaunaldiko artista desente, antzerkizale, ipuintzale, pilo bat pasadirela bere eskuetatik, ez? Pasatzen badezu, badegu lekukoak Katxalin, zeintzu izan ziren zure referenteak, zure maixo handiena, zure irakaslek? Badakizu, uste dut azkenean, izan da Daniel Landart, zer nahi gizaz, hori izan da urbilena, untsa ezagutu duguna, eta ezagutzen duguna, eta lan handia egin duena, eta zinez bere bizia eman dio antzerkiari. Hori bada, gero gutxiago ezagutu dituztenak idazle bezala, Monzon, Lartzabal, eta nik xantza ukan dut, ene ama antzerki zalea zen. Eta beraz, ez ginuen autorik, eta baina ahal bezala, mobiletaz, eta eramaiten gintuen antzerkien ikustera. Beraz, beti danik nik xantza hori ukan dut. Ene belaunaldian gutik ukan dute xantza hori. Ama zaletasun hori bazuela. Eta beraz, antzerkia goizik sartu da gure familian. Gero,
gero biziak du egin, hola, badakizu, koldo ezagu, txominegi, pixka bat elgarretaratu, hola, naturalki egin ditugu formakuntzak, ego aldera dingira, ere beste batzuekin, izan da, memento hortan, orai ez dena, izan da antzerki amaturaren badakizu urrezko garaia. Talde hainiz bazen federatua ginen, gure artian, errikasi guzietan bazen talde tipi bat, bazen hola antzerkiaren inguruan, beraz, gu haurek dugu gure mundua sortu eta gure aintzinatu gira, ere miristi garaian, gorputz espresionea eta sartu dugu, ordu arte egiten etzena, gainera apezen eta usu pian eskuziren antzerkitaldeak, beraz gorputza etzen sobera erabiltzen. Beraz, emeki gure artian eta biztan dena besten eraginak hartu zire, guk sortu dugu gurea. Beraz, ez dut eredu, baditut lagunak, baina eredu ez. Jokin aipatu du lehen ipuinek antzerki gintzak eta musikak egin zutela bat, izan ere zure formakuntzan musikak izan du, bere bizeko pixua, izan bazara musikari, gauza guzti hauekin batera eta horrek uztartuta eman ditu, gaur egungo hainbat ondorioz. Bai, ni ofizioz eta eskolaz musikaria naiz, eta oraindik hori da nire ofizioaren partea handiena, eta orduan oso naturalki txominegirekin uste dut hasi ginela uztartzen ahaltzelarik musika eta ipuina. Baina musikak biziki nola egan egola edo paper anekdotikoa du gure ipuinetan ala ere, justuki nire posten naizelako ipuin kondatzen hain izelarik kondalari zaitea eta ez musikari aldatzen zait nire usaiako ofizioaz. Beraz, musika pixka bat lotzen diogu, historioen artean guk askotan historio anitz kondatzen ditugu, ez dugu bat luzia kondatzen, baina 5 pasei edo 6-7 labur, bata bestearen atzetik, eta orduan historioen artean musika pixka bat. Ni perkusionista naiz, beraz, perkusio pixka bat ekartzeak laguntzen du. Eta musika aipatu zuenez, nik jakin egin duke zer da zezenaren taldea. Hau da. Yuko. Zezenen taldea niretzat orain kriston nostalgia da. Taldea lokartua delako, momentuko. 10 urtez izan da nire taldea, nire talde tai bat. Lagun talde bat, Senafago eta Lapordiren arteko lagun talde bat. Eta egia da gure musika oso berezia dela, deitu ginuen astapen batean punki boltsebikoa. Hoi, esan dizazuke deten gauzarik ederrenetako izango da? Hau da, musika balkanikotik inspiratu ginelako asko. Eta gero, bigarren diskoan deitu ginuen Flunch joka. Flunch da Frantzian den restaurante kate bat, non asko baden jateko, ez da ona, baina bada asko. Eta, bueno, eta iringedaz eta gure bidiskoak eta gure ibilbidea segitzen bada ipuinetik asko gure zezenan taldearen historio hortan. Beti gure musikaren inguruan ipuinak kondatu ditugulako, beraz. Egia da, ipuina beti hori izan dela. Eta ipuinoiek eraman zaituzte beste kultura batzuetara, aipatu dituzu musika balkanikoa, baina referentzian hauetan badaude beste lurralde eta influenzia asko, ez da? Bai, guk Katxainekin biziki goizik gostua hartu dugu ez Euskal Herritik heldu ziren, ez bakarrik Euskal Herritik heldu ziren historioak kondatzea, baina mundu zabalekoak ere bai, euskaratzea, Katxainek euskaratzelan pollita egiten du, eta gero elgarrekin deliberatzen dugu bi bozetan nola kondatzen aldugun, nola emaiten aldiogun testu hori bizia, eta hori da gero bien arteko lana. Euskaratze lana, beti idazte lana Katxainek egiten du, ni alferrutsa naiz alde hortan, eta gero aldiz elgarrekin kondatzea eta bizia maitea elgarrekin erabakitzen dugu.
Nola izaten dira normalean sorkuntza prozesu horiek? Azten zarete ipuin batetik, gero sortzeko ikuskizun osoa, idei orokorra daukazue eta azten zarete bilatzen ipuintxok edo ze historiak enkajatzen dira hor? Asko irakurtzen dugu, Katiaineketanik, ipuin liburuak, sekatzen ditugu, irakurtzen ditugu, eta gero hautatzen ditugu batzu gostatzen zaizkigunak. Eta gero saiatzen gira hori, ari baten emaitia. Batzutan aria da ere aririk ez izaitia. Zinez txominegirekin atera ginoen ikuskizunean, etzen aririk bereziki, baina biziki ongi lotzen ziren istorioak bata besteren atzetik. Eta beti kasu maiten dugu Euskal Herriko mitologia ere beti pixka bat agertaraztea, oso klasikoak diren istorio batzuk kondatzia ere, beti uste dugu entzunak eta berriz entzunak izan direla, baina ala behar da, ipuin bat behar da berriz entzun, eta sustut belaunaldi gazteak behar dituzte entzun, uste dugu entzuna dituztela, baina eiek ez, eta ordean klasikoak, berriagoak, mundu zabalekoak, hemen gure xokoetakoak, beti olako oreka bat lortzen saiatzen gira. Saiatzen gira ez saio berian hiru laminen ipuin kondatzia, ez? Bakarrik bat lamineri buruz, beste bat desberdina olako gauzak antolatzen ditugu, eta hor, Maika Etxekoparekin hasi dugun lana, igual beste manera batekoa izango da, igual ari bat argiagoa izango du, baina oraindik goizegida segur izaiteko ala izanen den, ala ez. Ez nian uste erraiten ziela, aitonen semek gezurik, bere terretxek oetik, neskatuari ez diki, abileta soegin. Musika eta ipuinen uztartzean entzuten ere ginen orain txekalakan, eta hor partein artean badatxan jota bere, hori ere bada. Bi pertsona desberdin dira, bi Xane Gota bere dira. Bada Xane Gota ber kalakan kantari dena, gaztea 35 urte batekoa, eta Xane Gota ber ipuin kondalaria, niri katekisa egin zidana, anekdotaren zat, Katiain erakaslea nuen, eta Xane Gota ber ipuin kondalariak izan ditu telebizio osoan. Magiko ez da, Xane Gota bere perkusionista zu bezala, Xane Gota bere kontalari zu bezala. Bai. Beraz, lagun edo referente izan duzuna ipuin kontalaria eta ez musikaria da. Ze? Lagun eta referente izan duzuna ipuin kontalari izan da, eta ez kalakaneko musikaria. Ez, hori laguna dut, baina referentia ipuinan behintzatez. Maik kontatu edo galdetu nahiko duen, baina orain ahozkotasunaren nazioarteko jaialdian zabiltzate, nola ikusten duzu euskal kontalaritzaren egungo egoera, osasuna zitzegin badaiteke edo? Iparaldekoaz mintzatzen alniz, ni? Iparaldekoaz mintzatu, noski? Kondalaritzak ez du toki handirik alere iparaldean. Biziki nola erran, ez da balorizatua bat ere. Alde batetik da zinez haurrei zuzendua den zerbait, eta guk nahi ginuke helduak ere urbildite zen, baina ipuinen kondatzen ari girelarik usu dira aurrak eta aurtipiak gainera. Da kasik irurtetik goiti. Gure ikusgarria ez delarik tipiendako, hori da, joera hori da, ipuina aurtipiendako. Eta beraz ipuin guti gira, eta ez dugu toki handirik, kulturan, bizi kulturalean, hasteko ez dugu toki handirik. Iparaldeko jendeak atxikidu ipuina zela supazterreko zerbait, etxean, eta ordean ez du hori biziki balorizatzen, biziki arrunta du.
eta agunta izaitiaz gain, orain bakarrik haurrer utzia du. Eta orduan falta da publiko baten eraikitzia, hemen egiten ari zaretena, koldo saiatu da eta batzutan lortu du azparnekaldian eta bainan bada oraindik lan asko publiko horren eraikitzen. Eta zori gaitzez, frantses kondalariek lortzen dute iparraldean ere, Donibane Loitzunen bada festival bat frantses kondalarientzat, Angelun ere bai, eta hor publiko bat eraikitzen lortzen dute. Horiek ari dira lanean, beraz orain guri lotzia ere. Eta Txoritxo batek esan digu orain proiektu berri bat sortzen ari zaretela. Kontatuko diguzu zerbait horren inguruan? Bai, Maikaitxiko Parikin hasiagira lan baten muntatzen. Istorioak beraz hautatuak ditugu, eta emeki elgarrekin orai forma emanen digu. Erran behar da txomin egirekin ukan ginuen esperientziak guretzat biziki polita izan zen, aberasgarria, polita, eraiki, zinez, ekarri zaukun zerbait. Zenta frangotan bakarrik ari gira, alistaula zuzendari batekin, ezakit beste sendotasun bat emaiten du lanari. Eta espero dugu Maikarekin ere gauza bera izango dela. Bon, Maikarekin ari gira, baina guk ere badugu gure ekarpena, ez du berak ere elgarrekin montatuko dugu, bai. Hemen ostiralero bigarren kafean ohitura badaukagu, jartzen dugu Goiuri aitzaki bezala, esaten dugu Goiuri ipuin bat eskatzen dugu ostiralero. Gainera Goiuri jartzen du hola, bada garaia esateko. Eskalea hotxa jartzen du. Kontatuko diguzu ipuin bat. Baina denoztai gaude. Eskerrik asko, mai. Bai ala ez. Egia da. Aitortu behar da. Ostirala abiatzen dugu pentsatuz, gaur ipuinak izango dugu. Eta gainera gaude, berai behi da. Goiuri eskatu. Kontatuko dugu zuen, historiotxo. Historiotxo bat kondatzekotan, kontatuko dizuegun nola hasi ginen, Xuxen Katjalin eta ni historio kondatzen zenta kondatu dizuegu, elgar berriz pentsatu ginuela bata besteari, baina gero hasi ginerarik hori guzia pentsatzen, ibilalditxo bat egin ginuen Katjalin eta nik, gure bi herrien artean diren mendietan. Katjalin orain Bidagain bizi da, orain badu aspaldi, Bidagaitarra da. Bidagai beraz zuen geografia behar duzu pixka bat berrikusi basena baina. Basena farran baino. Guk ez da gizargatik itxasotar genuen Katjalin eta hor egin dugun asketa. Kasu, gizonak eta emazteak desagertu dira olako petioak egin. Basena fartar bat lapurtara dela gaitia, biziki peligrosoa da. Eta beraz, Katjalin Bidagaitara da ni itxasu, gero itxasu eta Bidagai elgar unkitzen dute. Eta biek unkitzen dute ere bastan, Nafarroa. Bada hor, hiru zonalderen junta da. Eta orduan hor, itxasu eta Bidagaien artean, ibiltzen ginela gertatu zitzaigun historio tipi bat eta hori kondatuko dizuegu. Beraz, historioaren astapena jandu, salatu du, beraz lotuko niz albezala. Beraz, mendi horietan ibiltzen ginelarik, arratsalde batez, arratsiko sortziak zitazkeen. Ordu artean zuten ginituen azantzak. Xorien piupak, haizearen kantua eta ostuen firfira, azantz guziak, bata bestearen ondotik isiltzen ziren, norbaitek itzaltzen balitu bezala. Ez ginen bat ere fida, erranion jokini, ze gertatzen ari da? Guk hala ere aurrera segitu ginuen, eta sekula santan ikusi ez ginuen harpe baten aintzinerat iritsi ginen. Harpe hori ez ginuen ezagutzen alta ez ginen bat ere galduak, gure betiko xokoetan ginen, Mundagaingo kaskoa gibelean, hartzamendi hortxetan, iparlamendia ez dugun, baina harpe hori ez ginuen inoiz ere ikusia.
Eta hor ginela, bat-batean zerua urratu zuen argi bizi haundi batek, burua itzularazi zigun, su bola erraldoi bat agertu zen mundagaingo kaskoan. Debrien bisaia erraiten diot Katalini, baina zer ote da hori? Su ziri bat, kometa bat zer? Hori egan bezain laster, su bolak zerua ziztu bizian zeharkatu zuen, eta gu ginen lekura iritsi zen. Gu ordion harriturik ginauden. Bi ahari erraldoiek ikaragarriko orga bat tiratzen zuten, eta orga horren gainean, gure bizi guzian ere ikusi ez ginuen emazterik ederena zutik zegoen. Katelinetani mugitzerat ez ginen hausartzen, hatxaren hartzerat ere ez ginen hausartzen. Andere dergura aldiz, poliki orgatik jautsi zen, eta gure gana torbildu. Eta beltzuri eginez, errantzigun, baduzue kopeta unaraino tenore untan diteko. Ni dama naiz. Batzuek Andere, beste batzuek Mari deitzen naute. Eta guk txunditurik begiratzen geniolarik, orduan ojo bat entzun ginuen. Eta ikusi ginuen behi bat mahumaka heldu Andereren ondotik. Iduri zuen ongi etorria emaiten zigula. Ezakitxusen zenbat denboraz egon ginen, hola, mututurik, hipnotizatuak bezala ginauden, ez ginen menturatzen hatxan hartzeat ere. Orduan, Anderek, arpearen sarrera erakutsi zerrantzigun, barne hortan sartuko naiz, eta hor egonen naiz 7 urtez. Baina desagertu haintzin, opari bat eginen dizuet. Usaian umore honean naizelarik, ene bisitariek urre posi bat eskaintzen diet. Baina zuei, usaiaz kanpuko opari bat eskainiko dizuet. Eta istorioak konatu zizkigun, ipuin zoragarriak. Zuek eta ni bezalako jende aguntak biziki gutxitan entzuten dituen ipuinak. Eta hartako, gero azken behako bat eman zigun eta arpearen iluntasunean desagertu zen. Katalin eta ni zur eta lur eginik bezala bultia batez egon ginen hor. Azken finean, amets luze batetarik iratzartzen bagine bezala elgarri begiratu ginuen, eta egun hortan berean deliberatu ginuen, herri biliko ginela, istorio kondan Andereren altxogaren partekatzeko. Beha honda izuela ba, eta heldu herri. Agurtu beharra dauzkagu, Katalin Salaberri eta Jokin Irungarai, baina benetan plazerra izan da. Eta gure lurretara asko hurbiltzen zareten hauetan, bigarren kafean nahi duzuenen hartuko dugu, eta bigarren saio hortan kontatuko dizkiduzue, abia puntu duen ipuin honek edo kontakizun honek, ez dago dara zizizizuen hainbat eta hainbat ipuin. Horiek ere entzongo ditugu eta. Gu kondatzeko prest. Esker milan, adiozen arte. Izan utxa. Adio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueno, Euskal Herrian ere funky erritmoak lantzen dira, uste baino gehiago, hori ere askotan aipatu izan dugun zerbait da, baina kasu honetan, bueno, estilo anitzeko disko bat egin dute, estilo asko landu dituztelako, Ur taldekoek, Ur taldea, bueno, bertan dabiltza Urtzi Azkue, Andre Melo eta David Gorospe, gaur Andre eta Urtzi dauzkagu gurekin. Horteko behar izan hori sortu zitzaidan, eta bueno, poli kantuak proposatzen hasi nintzen, nola etxeko estudio bat daketan montauta etxan, suerte eukin nun, ez? Nere burua pixkera askatzeko eta konfinamentoa aurreiteko erabili nun asko.
Eta bueno, baian lehenik beste proiektu batzutan ibilitako David Gorospe eta Andre ezagutzen dituen. Eta bueno, pentsau nun nola haiek estilo hortan muitzez eta balako feeling bat euki gendun. Pentsau nun igual proiektu hortan zein gozabela enkaja, gozabela, ez? Eta bueno, komentau nien, bai ezon zeben, ez? Eta horti ja ziginen pixke bakoita azizan ja bere apurra ipintzen, eta ja diskoa sortu genuen arte. Y bueno, el funky, pues en Brasil en Río principalmente hay una escena funky muy, muy fuerte. Por ejemplo, no sé si habéis oído hablar, pero seguramente de Tim Maia, por ejemplo, la banda Black Rio, que es un grupo también conocido de funky de los años 70, 80. Hay una escena muy fuerte, entonces yo crecí mucho escuchando mucho funky brasileño de Río y aparte siempre me encantó, siempre me he estado escuchando mucho funky, pero creo que por eso, por la escena funky en Río, una escena bastante potente. Hori da, bai. Eta nik uste igual, konfinamentuan sortu ziren reflexio batzuna azkenean. Bai, eta denbora nola pasatzean, ez? Denboran kontzeptu hori. Azkenean danazako sakula, beren aurkera guzela, zea ezberdina dauzkela, ez? Bizitzaren fase ezberdinean, funtzio ezberdinak eta denbora berare ezberdin pasatzen dela batzutan. Eta, azkenean denboraren trena, ez? Musikaria, astelehenetik ostiralera, goizeko 10:00-tik 12:00. Naiz irratia. Bueno, ze sensazio erra, ipuña entzun da gero, Jokin eta Katxalinekin, plazerra. Ze politia, Bai. Ostiraletan beti ze gustu batean. Bai, beti riparrandi batekin atertzen gara mendik. Agurtzan ere aipatu du, beak ipuñak eta olerkiak eta maorien ahozkotasuna asko maite duela. Bai, eta arbasoetatik jasotako jakinduri hori, ez? Bai, baina iparraldetik salto egin behar dugu Kataluniara. Vale, molt bé. Ondo ditzen zintu? Estic molt preparat. Molt preparat. Aste honetan hitz egin dugu, Kataluniako hauteskundeak direla eta independentismoak 50% langa gainditu duela, baina orain hor gaude, akordioen zai, eta guk esan dugu. Pasaden ostiralen MIK programa aipatu nuen. Egia da, MIK ekarri genuen gurera. Gora Katalunia. Hoi da, baina guk pentsatu dugu, gure korrespontxalekin hitz egitea, noski. Eta ez daude Katalunia, baina asko dakite gaiaren inguruan, beraz. Kontxita, Marimi, hor zaudete? Hemen gaude. Kataluniari buruz asko dakina Marimi da, Egia da, hemen kontatu behar dugu. Marimi lotura handia duela Kataluniarekin. Bueno, baina, ja urte asko bira gertanen aizela bizi, eta Kataluniakin bai, eta hango giroakin ere bai. Baina orain hauteskundeana, nik uste denok ere ikusi begula zer gertatu dan, Eta lehen osatzen zuen bezala, Bizka Katalunia, baina diure. Hala izan behar du, Hala izan behar du. Orduan, ez da, berri ona Kataluniatik, igande honetako hauteskundeen emaitza, ez da? Neurri batean behintzat, zea, ipatu beharko dugu eta Voxek lortu duena. Hori handia izan da, Horre bai gelditu utzi naula, baina kao ia. Hori nire bai, niola gelditu nintzen. Ni pentsatzen nuen, agerture ziala egingo. Baina begira, ze pizkanaka, mekatxiz, Eta horieko pizkanaka sartzen ari dira. Bai. Bueno, laranja hauei bai, zuku guztia bukatu zaiela, Oie berriz aldean zira, oiek 26 edo zenbat zituzten, 33 edota. Oraingoan berriz gelditu dira, bida, peskas. Bai. Bosek egin die
dela iri pasabiat bitie, eta, bueno, ez. Bai, Voxe janditu laranjak. Bai. Zenak, uste baiet. Bai. Aste honetan aritu gara, itzegin dugu... Nik momentutxo bat esateko, begiratu beharko diogula independentismoak eman duen gorakada. Nik uste dut hori oso garrantzitsua dela, eta bestela, ez dakit, pesimistak edo bihurtuko gea, eta ez, nik uste dut optimismo handia sortzeko moduko hauteskundeak izan dirala, eta ez dakit azkenean zer nolako akordiotara iritsiko diran, horiek ikusiko dugu, baina behintzat badute gobernua antolatzeko modu asko, eta bueno, nik uste dut erreza dutela. Hitz egin eta akordiotara iristera, eta nik uste dut denok egon beharko dutela, pozik beraiek ere, eta era honean egongo dirala, naiz eta denok azkenean, denok boterea nahi izan, boterea batek eramango du bakarrik, baina, bueno, besteak inguruan ibiliko dirala, eta, bueno, esatzen dut oso interesantea dela. Guri begira ere, gero gure etorkizunari begira ere oso interesantea da. Bai, uste duzu, eragina izango duela gure urrengo hauteskundeetan Kataluniako emaitzek, eragina izango dute? Nik uste baiet, beti, bai Kataluniak gurekin eta bai guk katalanakin nik uste beti ongeara pixka bat bata bestean zer egiten dan, zer zan egiten, eta oain gontan gainea irabazi ondoren, irabazi, bertin eskainoak izan ditu, orduan irabazi, zela kontatu leiken aiz eta hilak irabazi. Eta nik uste elkartuko dirala, eta guretzako ere ondo etorriko dala, nik ala ikusten dut. Eta kontxik esan du bezala, positibo baikorrak izan behar dugu, eta nik uste baiet, nik uste ondo etorriko dala. Aste honetan Kataluniatik audio batzuk bidalizkigute gure lagun batzuk eta gure kolaboratzaile batzuk, eta behaiek galdetzen zuten, behaien ondorioa zen, baietz zoriontzeko azala, lortutakoa, baina beraien beldurra zen, ea gero benetan herri bezala aurrera egiten lagunduko dien honek, ze... Badatoz, errepresio handi bat jasatetik, eta azkeneko urte gogorrak izan dira, eta sumatu genuen gure entzulen artean, gure entzule katalanen artean, bazegoela beldur puntu bat, eta beraiek ere esaten zuten, agian orain Espainiako eskuinak, hain gutxi, eserleko hain gutxi lortu dituzte, ea errepresioa areagotu egingo zen, eta beldurtuta sumatu genituen guk. Bai, errepresio hoxe izango dela eta indartsua gainea. Zergatik, edo zeinek, zer irabazteko asuma dunean eta galtzen dunean da batizu amorroi sartzen da, amorroi, eta oraindik eta ordu da gehiago kontra egingo dute, hori ikusia dago. Baina beraiek asko dira, irabazleak. Hoxe baiet. Batera etortzen baldin badira, besteek noski oso indartzu jarriko dira, baina kasketa bat balitz bezala, hartuko dute. Bai. Baina niri bildurra ematen diana da kaleetan gertatzen nahi dana egun hauetan. Bai. Bai, hoxe komentatu behar dugu, Pablo Haselen atxiloketaren arira. Horren arira, bai. Iztilu ugari egon dira egun hauetan, eta ikusi genuen. Eta jarraitzen dute, hori da. Ikusi genuen nola neska batek zoritxarrez begia galdu zuen fomezko pilota batekin joziotelako mosuek, eta iztiluak larriak dira, bai. Baina ez bakarrik Katalunian, bai Madriden, bai Valentin, zabaltzen arira, zabaltzen. Uste duzuen nola edo ala erlazionatu nahi dute gatazka kalean eta gertatutakoarekin Katalunian eta betiko diskurtsoa botatzeko? Bai, eta zaltzio zuen nengoan entzun Aznarrei. Noski nola arrotu lehizen beste independentzia irabazi dula,
€125 zea besteik ez daukatela, zergatik erdila izan zela astentzioa, eta orduan €125 aber nola arrotu leiten. Beraiek ere askotan horrela irabazi dute, No, Bai, eta... Esate izut nola dauden zegorrotoa eta zezea daukaten. Bai, eta beraien errealitatea bakarrik ikusi nahi dute, eta... Hoi da. Eta gero beak nola galdu duten baita ere, hori ere, ez dute nahi eman, ez dute nahi ezagutu, eta ordu hortan bizta ez dakitela zer egin, bestean aurka juteko. Ikusten da. Zenolako buelta eman du politikak ez da, Katalunian. Ikusi da, izugarria da, bai. Nik usten nuen, baino asko ze handiagoa, eta zuek ere segurazko ez zenuten pensatzen horrelako... Ez, genuen. Horrelako buelta ez. Baino... Ezkerra Republikana nahiko ondo zebilela eta hori esaten zano indala jainerte batzukan jendeak hitz egiten daula, baina ezan behin ere pentsatzen, gero beste partidu guztik eta denak zeakungo zianik, ez? Olako zergatik ezeak ere, bigarren lehenengoak eta bigarrenak eskaino berdinak zen dituzte, ez? Ogeita meiruna, ez? Hoi da. Eta gero, porkat berriz 32. Osea, que horri dira denak ere, baina, klaro, irabazirula, gehiengoz, independentziak, hori ikusten da. Hoi da, eta gaur Urkulluk esan du, bere ustez, independentismoa jaso duen babes honek elkarrizketarako bidea irekiko duela Madrilgo gobernuaren eta Kataluniaren artean, eta baina hori ikusteko dago oso baikor ikusi dugu Urkullu Madrilek dialogatu nahiko duen. Bai, hor asko nahiko dute, hori PSC eta Eskerra Republikana elkartea, baina horiek esan zuten, ez zirala elkartuko PSC-ekin. Orduan, nik uste, jungo dirala independentzialdetik. Eta orduan, elkarrizketak eta ez dakit nola xamurtzeko tokin ez bai aukertzen. Nik uste bet, horiek zeinatu zituzten adierazpen haiek eta independentistak elkarrekin juteko, hori mantendu egin behar dutela. Eta nik uste dut horrek emango diela indarra, ez? Bai, nik uste elkartuko direla, Orain arte bet izan dira, azkeneko momentunan denak elkartzeko hemen Euskalduna baino gehiago, lehen omikin elkartzen ziran behan artean, oain ez dakit, azkeneko momentun esaten duen, ez dut uste. Ez dut uste, azkeneko berria bada, Eskerra Republikanak esan duela, gobernu independentista eta ezkertiar baten alde egingo duela. Bai. Baina hor daukagu, kupek esan du bestalde baldintzak jarriko ditula Junts perkatekin balizko akordioak lortzeko negoziazioan, hor badaude, ez dakit behaiek eskatzen dute, segurtasun politiketan 180 graduko aldaketa bat, behaiek nahi dute Mikel Sanper barne kontseilaria ordezkatzea, baldintza asko eta desadostasun asko daude, baina egia da muinean... Oikin kostako zaie gehien bat, iristea, hortarako daude akordioak. Eta hortarako daude, eta bakoitzak joko du bere aldera, baino denok eman beharko dute amore, zerbaitetan, ez? Nik bai. Azken zinean helburu bezala balin bada gobernu independiente bat izatea, hori izango izateke nagusiena, helburu nagusiena. Benetan politika da, Bai. Benetan sinisten badute independentismo hortan, aurrera egin behar dute. Partidu guztik elkartu, ezkertiarrak eta izu, benga aurrea. Independente guztiak. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, zer nolako joera izango duten, gure hauteskundeak etortzen diraneako. Iruditzen zait oso garrantzitsua dela, gertatuko dana.
Azken finean, pues gure aurrekariak izango dira historia hortan, eta hemen beti izan dugu senidetasun handia. Euskal Herria eta Katalunia oso senidetuak izan dira beti. Eta katalanak euskaldunak tilo bat zehatzen dute. Nik uste guk beha baino gehiago, baino oan ja elkartasun hori askoa da zehatzen. Eta nik uste Katalunia eta Euskadi bateak nugo direna. Marimi, zuan bizinanen, elkartasun hori nabaritze zenon? Esaten dizut, katalanak beti izan diela, euskalduna ikaragarrizko, bai. Guk beha iri baino gehiago. Ni orduan nabaritzetan, baino oan ja, berdintxu daude baita ere ja, euskaldunak ere, katalanai, gehienko baten nipin, ze handia die. Zuek uste duzue Europatik edo naziarteko eragileek edo interpretazio berdina ingo dute emaitza berriekin? Ui, parra iten duten. Hortxe hau duten. Hoi da, hoi gero ikusi beharko du, baino, haizu. Nik oso garbi ez dauket Europan nundik nola di joan. Gauza askotan gertatzen zait hori. Nolako ilusioa, nolako empeñoa izan genuen Europan sartzeko, eta pensatzen genuen, nustakik gure arazo guztiak konpondu ziela, eta ez dakit dira, gehitu. Eta etorri indira arazo guzti. Hori, gehitu. Eta ez dakit beti esaten dugu, Europa hor dago, Europak, eta Europak azken finean zer egiten du. Normalean estatuari lagundu. Eta estatuak etortzen dira beste sorpresa batzuk, etxeginagoak, ez da? Baina nik uste detala, batez ere estatuari ematen diola indarra. Eta estatu txiki bat izaten ez dugun bitartean, gurea txiki izango da, baina estatu izango litzateke, ez? Eta bueno, badaude, txiki batzuk ere badaude, aizu ez dira bakarrik izango. Nik uste dut, Europan sartu ginen etik gabiltzarenok eurotuta. Gu prestatuta gaude txikiekin batera egiteko. Horregatik. Noski, Europa... Ondo esan dezuten bezala izan da, ez da? Desengainu puntu bat behintzat eman du Europak eta sekulako utopia zirudien eta... Bai. Nik uste ira gehien nahi. Zergatik, uste gendun beste gauz bat izango zala, eta ez. Hemen handiei laguntzeio, eta txikiak kapaldu nahi du. Ez da beste. Eta nik uste, sentsazioi azkeneko urtetan areagotu gindala, ez? Bueno, ni nitzan artean jaio gabe neon Espainia sartu zanen Europan, eta garai hartan egon ziren elkarrizketak, eta nik hori ez nituen bizi, baino azkeneko urteetan refuxiatuen auziarekin nik ere inguruan eta gazten inguruan somatu dut desengainu hori Europarekiko, zertarako baliun Europa gure kostetan horrelako arazoak balin baditugu. Oida. Hori argi dago, Europak berera jokatzen du eta berera da estatuen bilaketa bat. Eta estatuko gero izango dira ordezkarik, euskal ordezkarik ere badabiltzan, eta noizik eta behin hitz egiten dute, eta esaten dute, adierazten dute, eta badaude, eta baino ez dakit, nik uste dut ez dutela, herri txikiek ez degula bat ere indarrik Europan. Hori da nire hori ikusia dago, kentzio horrek ez da gaula, zer egin momentuz minipin, ikusiko dugu, Eta segurako Kataluniakoi esango die, konpontzeko, eta konpontzeko, eta ia... Beste aldetik, Marimi, ez aizu iruditzen, Oriol Junqueras Europak asko babestu dula? Bai. Horrek izan du nahiko indarra, eta bai. Ni zurekin dago, hori barrena eta horregatik sartu zuten, zekien zeintan eta zergatik aspalditik zetorren hori indarrakin Katalunia pixka mendeatzeko baino.
Eta ze pasako da Puigdemontekin? Itzuliko da? Ez dakit. Hori ere ikusteko dago. Nik uste dut, Puigdemont berak ere babesa handia izan dula, ez? Europak babesa eskaini dira. Mira, zenbat urtean bizidan lasai edo, bueno, kanpoan noski, baino, baino Waterloo gainean. Bai, horregatik esaten duzu. Hor badago, ez dakit puntu bat, ezagutzen ez duguna, segurazko. Zirik ere ez dugu izango, zenolako konponketan mota egon dira hor, baina hor derrigorrez konpondu behar izango zuten bere momentuan, Europarekin. Hoxe bai, ez, bestela hola ez da posible hor eukitzea honbiste denboran, zergatikan Espainitik zuzenean, indar gehiokin etialdu edo, bueno, karriak edo ingozten, baino ez dute lortu. Esan dezuten bezala hori ikusteko dago, akordioak ikusteko daude, Puigdemont itzuliko den berez ikusteko dago, ea Kataluniak Euskal Herrian izango den eragina hurrengo hauteskundeetan ere ikusteko dago, baina noski hori gertatzen doanean zuekin harremanetan jarraituko dugu zuen iritzia kontatzeko. Beste zerbait aipatu nahi dezute? Bueno, ni gauzatxo bat izan nahi dut, Bota. Begira. Nik eskertu nahi die Kataluniakoi, ikastolaren bigarren fasea deitzen genion, jende erralduna ikastoletan sartzen hasi zanean, eta orduan jende umeek erdaldunak, eta familiak ere erdalduna, baina euskaldun du egin nahi zuten, eta zen zaila egiten zitzaigun gure ikastola, lehenengo ikastola haietan, danak euskaldunak zidanan, aur guztiak euskaldunak, eta erdaldunak sartu alizatea, eta gainera era baikor batean. Eta horrela joateko, bai erdaldunak eta bai euskaldunak ere. Baina azkenean, anderinoak jakin zuten, Katalunian ia horrelako murgiltze prozesuak ia erabat egin zituztela, eta oso konbenigarria izango litzatekela hemengo anderinok ere Kataluniara jutea murgiltze lan hori nola egiten zuten ikusteko. Bai. Eta joli zidan pila bat. Marimi? Bai, eske ikustekoa eta jakitekoa da. Zelan egiten nahitu diran eta zelan egiten duten irakaskuntzan gainean. Hori izan da ikastoletan, hango eskolatan eta baino gogorra aritu dira, Gogor, bai. Kontzita Hola lortu dute. Bai, lortu dute eta lortu genuen. Guk ere, oida, bai. Bestela nahiko galduta gemiltzan orduan. Ume erdaldunak eta sartu ziranean ikastoletan ez genekien nundik nora jo. Eta batzutan jartzen genituen erdaldun guztiak elkarrekin, beste batzutan ahaztuta, eta danak erdera da jotzen zuten. Bai, eskerrik asko Conchita eta Marimi moztu egin behar dugu, denborari gabe geratuko garelako, baina urrengo ostiralean berriro hitz egingo dugu, eta ikusiko dugu ze gai proposatzen diguten gure amona berexiek. Seguro interesgarri. Betik azten dut irakasle pizka. Noski. Muxu bat. Niongo gea berriro ere, itzeiteko prest. Vale, muxu bat. Eta muxu hondiak, Muxu hondiak. Muxu hondiak enantzako, bai. Eta zaindu eta ondo segi. Oida, agur. Mai, eta guk ere agur esan behar dugu. Agortu zaigu denbora, zehazkar pasatzen dira zehazkar pasatzen dan. Zu gaina saria irabazi dezu, milioiduna ez, Amaiarekin partekatu behar duzulako. Partekatuko dugu, erdibana bakoitzak, baina... Haze asteburu ona aurretik. Baina juten naiz, aberatxa bezala, aberatxa sentitzen naiz, horrelako elkarrizketak, horrelako solasaldik izatagatik. Urrengo ostiralera arte. Lanpetuta zabiltz, hau zagoko jaialdiarekin. Bai, eskerrak, kultura eta kultura. Aber nork esaten du seguro ez dela. Hoi da. Eta entzuleok zuei ere, astelen arte. Asteburu hon izan dezazuela espero dugu.
Eta gu, mai ez, baina ni bai, astelenean ikusiko nauze, eta agian ordurako Inigo itzuliko da. Igual ez, igual ez. Igual ez du behar. Nik ez dut asko faltan bota. Ez, orduan, listo. Muxu handi bat, astelenean ikusiko gara, Naiz Irratian, arratsaldeko 4:00. Agur!